energia berriztagarriekiko oroar eta bereziki eguzki energiarekiko dugun ikuspuntua ezagutza eta harramana, errotik alda dezaken proiektua aurkeztu zuten gaur 15 Jon Hernaniko Txillidalekun ekiola ditu diote. Bai, bultzatzaileak Eusko Jaurlaritza eta Mondragon taldea dira. Jaurlaritza energiaren euskal erakundearen bidez eta Mondragon taldea krean ingenieritzaren bidez. Elkartearen izen osoa ekiola energia sustapenak da eta helburua motzean azalduta guk ulertu duguna behintzat hauxe. Eguzki energia sortzeko herritar kooperatibak bultzatzea eta sustatzea. Ekiola proiektuaren zuzendari teknikoa da Odei Arzak. Odei, kaixo, ongieto horri Euskal Irratira zer modu zaude? Egunon. Bueno, eskerrik asko Donostiako gure estudiora etortzeagatik. Guk zertzela da batzuk eman ditugu, baina esplika iguzu zehatzago zer da ekiola, Odei? Ba, ekiola azkenean sortu dugu herramienta bat bezala, herritarren esku eta herritarren jabetzarekin kooperatiba formula erabiliz. Beraien subironatasun energetikoaren pausoak eman ditzazten eta beraiek kontsumitzen duten energia sortzeko aukera izan dezaten beraien herrian gainera. Ekiolak okerrez pagode Azpeitien ekingo dio bideari, irakurri dugunez Gipuzkoako herri horretako 400 familia ingururentzat energia sortzeko instalazioa jarriko duzu martxan. Eta udalak erabakita du kokagunea. Esplika guzu pixkat nolako izango den kokagune hori, ze azalera hartuko duen? Bai, olako proiektuak aurrera eramateko, gutxi gora bera, 400 familientzako hektaria bat pasatxo, ari gara aztertzen. Kokagune laua izan behar du, akzeso egokiarekin, eta gero infrastruktura elektrikoetatik gertu. Ez da erreixa, gure herri honetan olako lurrak topatzea, baina bueno, badaukagu identifikatu lur bat, eta horrekin hori hau. Eta nola irudikatu behar dugu hektarea hori, zera eguzki panelez osaturiko lursail bat izango da? Bai. Maila ezberdinak jarriko dira, eta bai, 2600 inguru panel instalatuko ditugu hektaria horretan. Eta esan dugu 400 familiaren energia beharra edo asetuko lukela. Bai, hori da. Egin ditugu kalkulo matematiko batzuk, Jon, ez da? Zemakiak eta begiratu ditugu. 2650 plaka ezarriko dituztela irakurri dugu, eta kooperatiban bazkide 400 familia inguru nahi dituztenez, ez dakit ondo ari garen, baina gustatik eta egin dugu. 400 familia hornitzeko 2650 plaka behar baldin badira, 6-7 plaka nahiko aldira. Familia unitate batek urtean duen kontsumoa asetzeko? Bai, hala da, ondo egin dezut esatik eta. Bai, gero, guk esaten deguna da azkenean, aztertuko ditugu familia bakoitzaren beraien kontsumo perfilak, ikusirik denak ez dugu berdin kontsumitzen. Bai. Orduan esango diogu familia bakoitzari zenbat plaka dagozkion beraien urteko kontsumoa konpentsatzeko beraien sorkuntzarekin. Orduan 6-8 kontsumoaren arabera, baina hortikan. Vale. 400 familia behar dituzue, esan dugu proiektu orkestu duzuela Azpeitik udalarekin batera, nola egingo duzue bazkideak erakartzeko, familia horiek erakartzeko, Odei? Bai, hau izan da lehenengo pausua, ezagutzera ematea iniziatiba hau, eta ostera ja sozializazio plan ezberdinak ingo ditugu, difusio lanak eginez ere bai, oraindik aurretikan badauzkagu 4-5 hilabeteko lan mardula daukagu, eta lan hori aurreratzen goazenean paraleloki ere bai, pues, bueno, ekintza eta txarla eta sozializazio lan ezberdinak udalarekin batera. Beste 11 galdera ere bai, seguru asko, baina aurrena etorriko zaiona hau entzuten duen jendeari, eta partikularki Azpeitiko jendeari interesa eduki dezakeenari behintzat, zein inbertsio jarri behar da, dirua jarri behar aldu, hor sartu nahi duen, bazkide gisa sartu nahi duen familiak. Bai, montatu dugun eskemarekin azkenean, eta garrantzitsua iruditzen zaigu, herritarrak izatea sorkuntza aktiboaren jabe. Ez gaur egun den bezala, erosten diozula energia 3. bati, baizik eta guk sustatu nahi duguna kooperatiba honen bitartez, eta proiektu honen bitartez da, herritar bakoitzak bere energia sortzea, bere herrian, eta kontsumitu izateko hortikan. Eta ez genuke familiak, proiektuarekin bat egite duten familiak elukete argindar konpainia hundien beharrek izango, Odei, edo? Ez, egiten deguna da, komerzializazio eskema berri bat sortu dugu, proiektu hontara moldatzen dena, eta txikitu beharko lirateke horrelako komerzializadora berezi honetara, beraiek aprobetxatu izateko, eta trasbase hori sorkuntzatik beraien etxetara ondo bideratu izateko. Ze azpiegitura erabiliko duzu hori egiteko, edo esan nahi zut, nola gauza berria den, jendeak kezka eduki ditzake, eta betiko konpainiari uko egin eta hemen sartzeko, batzuk oso ausartak izango dira, eta baina beste batzuk berme batzuk edo eskatuko dizkizuete, honek funtzionatuko aldu, hau egin alduzu esekula. Bai, ez dira horrelako iniziatibak errealidadera ez dira eraman. Urte asko daramazkigu lanean, inguru hontan, eta eberekin ere bai oso ondo aztertua daukagu, estruktura guztia.
eta bai, esan dezakegu bermea badagoela, funtzionamendua ondo eramango dela. Esan dugu familia hauek, lauren familia hauek diru inbertsio bat egin beharko dutela, baina inbertsio hori egitera animatzeko laguntzak ere izango dira eta hobariak ere egongo dira, ezta? Jendearentzat bidea errazago gerta dadin, ezta? Bai, guk egiten duguna da hasierako fase honetan, baimenak, lizentziak eta detailako proiektua aurrera eramaten dugu, behin hori ja bideratu daukagula, badakigu zehazki zenbat izango den proiektu horren kostea, eta aldi berean paraleloki ari gela jorratzen, bai aldundiarekin, eta beste linea batzutatik Europako diru laguntza hauek, badira bideratuak olako iniziatibetara eta gainera gehien bat herritarrei zuzenean aplikatuko zaien diru laguntzak dira. Orduan enkaje ona du. Hor aztertzen ari gera proiektuaren 140 edo diru laguntza hauen bitartez aurreztu ahal izango degula. Eta beste bi bide ere bai ari gera jorratzen, aldi berean, ogasunekin dedukzioak lor ditzazkegun, horrelako energia berriztagarrien inbertsioetan egiteko oso interesgarria izango litzateke. Eta bestalde, finantziazio eskemak. Azkenean proiektuaren helburua herritar guztiek parte hartzeko aukera izatea bai da, eta ez soilik gaitasun ekonomikoak dauzkaten herritarrenak. Eta horrekin lortuko genuke hasierako kolpe edo inbertsio hori murriztea prezio batzutara, oso zabal eta herritarren partaietza errestu dezaken. Eta diru tartetik ezin aldi guzu eman? Hemen ari gara dirua gora bera egiteko. Zaila, ergutxi gora bera ratioa dira, baina 2.000 bat euro izango litzateke familiako hasieran. Horrekin eta diru laguntzak eta dana jorratuz, saiatuko gineateke jeistea bosteunetik bera edo. Eta gero praktikan, jendeak ordaintzen duen hiloroko faktura zenba gutxitu egingo litzaioke, edo hori izan egiteke... Pixkat konplexua da, guk esaten dugun azkenean da, zuk ordainduko dezula zuri sortzea kostatzen zaizuna. Gaur egun hori ez da gertatzen, tarteko bitartekari asko daudelako, eta iristen den faktura zure etxera, egin baten ez da berez sorkuntzaren presioaren errepresentagarria. Honekin esaten duguna da, zuk zure energia sortuko dezu, eta zure kostera. Benetan proiektuan duen kostera. Bitartekariak enduko ditugu tartean daudenak, ez? Bai. Eta gaur egun, aztertuta merkatuaren historikoak azkeneko 10 urtetan, bai lortuko litzateka energia presio merkeago baten erostea energia. Eta hor, aurreztuko litzateka hirua bai. Beraz, hasieran inbertsio bat jarri behar da, esan dizkiguzu gutxi gora berako kopurua, gero hilean familia edo unitate horiek aurreztu egingo lukete, eta hasierako inbertsioa bueltatzekoak zarete? Bai. Proiektu hauek 25-30 urte iraute dute, inbertsio hori 25 urteetan itzuli egiten da, eta lortzen desuna da zure fakturan aurrezki bat. Guk beti esaten dugu proiektu hauek ez ditugula garatzen inbertsio finantziero bezala, baizik eta inbertsio energetiko bezala. Eta zuen ustez, hemen jartzeko motivazio behinena, jendearentzat, batetik ekonomiko egon daiteke, baina zerk izango du pixu gehiago ekonomikoak, edo, trantsizio energetikoan norbere ondarralea jartzeko borundateak. Denetarik, azkenean bakoitzak ikusten duen hildotik, baina bai badauzkala onura asko dauzka. Batetik ikusten dugu presio beago baten eros dezakezula, bestetik zuk sortzen dezula zure energia propia, eta hirugarrenik garrantzitsua dela guretzako ere bai, herrin mailan azkenean dependentzia energetiko handia daukagu, eta horrelako herramientek eta proiektuek baimentzan digutena da, pixkanaka Europatik markatu datozen helburu horietara iristea, bestela oso zaila bai da. Orduan, bakoitzak ikus dezake nundika zeideiek. Esan dugu Azpeitian abiatuko duzuela proiektua, Ekiola izeneko proiektua, Azpeitiako udalaren eskutik, Jaurlaritza eta Mondragon taldea ere bultzatzailean artean. Badago, tankerako proiektua martxan jartzeko asmorik beste herrietan, Azpeititik kanpo, odain? Bai. Ideia da Euskal Herrin mailan 3 probintzietan horrelako proiektuak aurrera eramatea. Araban ere hasiko gara aurrera eramaten proiektuak, Gipuzkoan beste udalerri batzuetan ere bai, Bizkaian ere bai, eta, martxa hartzen di joan enean gustatuko litzaiguke, labur hartainera... Hau zabaltzea, ez? Zabaltzea Euskal Komunidad Erkidegoko herri, eta zergaitik ez, haratago joan ere bai. Eta noiz hasiko dira funtzionatzen lehen sailak, ze besteak balizkoak dira, ez dakit pentsatzen dute hizketan ariko zaretela, baina Azpeitikua jendaurrean aurkeztu duzue, ostiralean, baduzue datarik, noiz hasiko da sail hori eguzki energia etxeetara eramaten? Helburu bezala markatu gera urte bukaeran ja martxan eukitzea proiektua. Aurtengo urte bukaeran? Urte bukaeran. Proiektu hauek badaukate baimen eta lizentzia fase mardul bat, estimatzen dugu 6-8 hilabete pasako ditugula lizentziamendu horretan, eta tarteko kooperatiba sortuko dugu lehenago,
bide horretan ere bai, hasiko gera ja, pues, herriko kooperatiban parte hartu nahi duten herritarren adesioekin, eta urte bukara aldera konstrukzio, laburrak dira olako proiektuak konstruitzeko 2-3 hilabetetan ja martxan dago, orduan, bueno, Bai, hor daukagu erronka. Itzei guzu pixka bat eguzki energiaren sorrerari buruz, ez da? Ze klimak bere baldintza jarriko ditu, diferente izango da, Gipuzkoan eguzki energia sortzea, edo Araban, edo Nafarroan sortzea, ez da? Arabatan Nafarroko egualdean adibidez, ez da? Bai, aldea dago, zoritxarrez, bizigeran, zonalde hontan ez daukagu eguzki gehiagirik, baino alata ere, eta mito asko daude esaten dutenak hemen ez dela energia nahikoa sortzen, eta bideragarria da, gaur egun Gipuzkoan bertan ere horrelako proiektuak aurrera eramatea. Ja. Bai. Euskal Herriak, ikerketek behintzat hori diote, energia mendekotasun handia duela, kontsumitzen dugun energia gehiena importatukoa dela, eta nagusiki erregai fosiletatik eta nuklearritatik eratorria. Gaur egun zein pixu du eguzki energia gure kontsumoan? Urria, gaur egun oso pixu gutxi du, bai. Zer du, industrian gehiago partikularretan baino? Edo? Bai, bere garaian hasi ziren, hemen ere historia pixkat azaltzeko, bere garaian prima batzuk zeuden, energia sorkuntza primatzen zutena, modu fotovoltaikoan egiten bazenu. Regulazio baten menpe eta prima batzuen menpe zegoen garapena egontzen, baina hori etentzen eta sekia handia egon da azken urtetan. Teknologia fotovoltaikoak baimentzen duena da, presio asko jetxi dira, energia modu kompetitibo baten lor dezakezu, eta berriro ari da bultzada hartzen. Azken urtean, guk egin genuen 24 megabatiko proiektu bat Araban ere bai, ideia berdinarekin... Gaien ez jakinak garen ulertzeko 24 megabatio zenba da, edo... 80 bat futboltzelai. 80 futboltzelai. Bai. Eta proiektu horriekin genion, industriari bideratuta, baina ikusten genuen herritarrentzako ere bai horrelako herramientak sortzea beharrezkoa genula, helburuak lortzeko eta transizio energetikoaren bidean, eta horregatik. Hemen odei, jendea galdezka, hemen entzule bate gozapen galdera egiten du Azpeiti aldetik, dirua jartzez aparte, familia batek inbertsio egitez aparte, aparteko lanik moldaketarik egin beharko hoteluken etxean, gero energia hori etxean jasotzeko. Ez da ezer egin beharrik. Ez atxikitu eta behin hori eginda, gero komerzializadorara ere bai apuntatu, eta azkenean lortu nahi dugun ere bai, errestu herritarrei parte har dezaten horrelako iniziatibetan. Aukera dago ere bai bakoitzak beraien teilatuetan autokontsumoko instalazioak egiteko, errealidade bada, eta lan paraleloak izan barko lirateke. Baina honekin nahi duguna da, modu masibo baten errestu herritarrek parte har dezaten sorkuntzan, eta alik eta esfortzu gutxienarekin. Baina, esan duzu, aukera egon badagoela, baina norbera erabakiko balu, bere eta modua edukiko balu, ez dakit, etxe partikular batean bizi delako, edo baserri batean, edo teilatuan jartzeko plakak eta zuen kooperatiban sartuta baino kostua antzeko litzateke, edo garestiagoa, ekonomikoa, edo batuta zaudetelako zuenak merkea modu horrean ertaratzen da? Azkenean bilatzen duguna da, batetik errestasuna, bestetik herritar guztiei aukera ematea sorkuntzan, denek ez badukete teilatu bat disponible horrelako instalazio bat egiteko, eta ekonomia eskalagatik ere bai, presio kompetitiboa lortzea, hainbeste familia txikituz iniziatiba batetara, eta hor lortzen dira ekonomiaz eskala. Zein da eguzki energiaren erabileran gauzak ondoen egiten dituen herrialdea, ze erreferente ditugu? Azken urtetan Europa maila meintzat, Frantziak eta Alemaniak oso txukun egin dituzte gauzak. Hemen baino eguzki gutxiago daukate, zonalde askotan. Baina bai finko eta regulazio sendo batekin ekin diotela, ez dituzte pelota handiak eman, baina azken urtetan hor dabiltza instalazioak egiten pixkanaka. Egia da Espaini mailan ere bai, azken 2 urtetan proiektu pila sortu direla, eta sortuko direla, azkenean Espainiko hegoaldea Madrid bera eguzki solar handia dago, eta gaitasun handia dago, eta hurrengo urtetan ikusiko ditugu proiektu oso handiak. Gaurko bezalako egun triste batean lortu liteke energia eguzkitik? Zerbait beti sortzen da bai. Ez eguzki egun argi baten bezain beste, baina eguneko 10-15 bat dolako egun triste baten lortuko litzateke. Lortuko da. Baina, hilabete itxitxa tokatuz gero, hemen ohikoak ditugu, hilabeteak ia ateririk gabe, hor ez dira geratuko familia horiek energia gabe, edo? Ez lirateke geratuko. Guk esaten deguna da azkenean urteko balantzea konpentsatzen da. Zuk sortzen dez urtean zehar, urtean kontsumitzen dezun bezain besteko energia, eta naiz eta egun tristeak egon. Ez dago B-plan baten premiarik edo argindar. Bai. Erakunden partetik, babesa badago, ezta? Jaurlaritzak bere implikazio erakutsi du, Mondragon taldeak ere bai, ezta? Bai. Egia esan, babes instituzional handiaria izaten proiektu hau,
Olako proiektuek ez dute kolore politikotasun ulertzen, eta egia da instrumentu eta herramienta on bat ikusi dutela aurrera eramateko eta herritarrei bultzatzeko pausoak eman dezaten. Arlo guztiak jorratu behar dira, instituzioen partetik, enpresa pribatuen partetik, eta bestalde ere bai herritarrek beraien esfortzu ere bai egin beharko litzateke, benetan nahi baldin badugu helburu orokorretara iritsi eta transizio energetikoaren kontuan daukagun dependentzia murriztu. Murriztu, ez da, ze dependentzia handia daukagu erregai fosilena, eta ez da, energia erosi egiten du Euskal Herriak, ez? Bai, erosi eta gero ere bai, kontsumitzaile elektrointentsiboak gara. Herri txikia da orografian, dentsitate handia du, eta kontsumo industria asko dago, zorionez, eta kontsumo asko dago. Orduan, oreka hortara iristeko esfortzu handiak egin behar dira, sorkuntza aldetik. Hemen Odei ari zaigu, Ekiola proiektua aurkezten, eta aukerez eta indargunez luztuta zabalari gara, mehatxuak eta arriskuak ere izango ditu bazuen proiektu honek, zuek zerbait ipildurra izango dizu, edo non ikusten duzu errein egiteko? Bai, bi puntu daude horrela, batetik egia da, inbertsio bat egin behar dela, eta hori esfortzu bada, horri ikusten dugu handikap bat, eta horregatik gabiltza, leno komentaturiko 3 arlo horietan, alik eta hasierako inbertsio hori murrizten alik eta gehien, horrek lagunduko luke. Bestetik ere bai, horrelako proiektuek tramitazio luzeak daramatzate aurretik, lan asko dago, eta hori mehatxua baino gehiago lana eta esfortzua, ez? Hori aurrera eramateko baino bai, helburu, herritarrei errestu hartzaile, parte hartzea, eta hori da izan dezaken handikap handiena eta hortan gabiltza lanen. Ekiola proiektu ezagutu dugu, 400 familiaren parte hartzearekin martxan jarri nahi den proiektua, ez da, eguzki energia aprobetxatzeko, eta aurki, laizter ikusiko dugu, hori martxan, ez da gauzak ondo balima dijoaz, Odei, ez da? Bai, da, hori alburua eta hortan gabiltzelanean. Odei Arzak, eskerrik asko, gure gan etortzeagatik, eta Ekiola proiektuaren berri emateagatik, esarkada bat. Sondo, mi esker. Aio, Odei. 12 bidean, Faktoria, Euskadi Erratean.